Iriberritik Taplako lepora oinez joango gara. Abodiko mendikatea ezagutuko dugu, Eguarta eta Abaurregaina herriak bizitatuko ditugu. Aezkoako ibarran aurkitzen gara gaurkoan, Iriberri herrian. Gaur, Iriberri Otsagiko herriakin lotuko dugu, eta hortarako Abodiko zerra guztia gurutzatuko dugu. Ibilbide luzea da, 21 kilometro eta 857 metroko desnibel positiboarekin. Beraz, etapa gogorra. Iriberri Otsagikin lotzeko GR11 ibilbide luzea erabiliko dugu, lehenik eta behin Oiokiatetik pasa, eta Abodiko zerra gurutzatzen, Muskildako baseliza famatua bisitatu eta Otsagiraino iritsiko gara. Kaixo, Abodiko mendilerroan gaude, Nafarroako Pirineoetan. Gure atzean Iratiko oihana zabaltzen da, hemendik Orreagarainoko mendiak estaliz. Europako bigarren pagoizeia handiena da, eta bertan aurkitzen ditugun altxor naturalak babesteko kontserbazio berezirako eremua izendatu da. Ondorioz, Natura 2000 sarean dago, Orreaga Iratiko oihanaren izenpean. Babesgune bakarra osatzen duen arren, eremu honek eta hemengo oihanak ezaugarri desberdinak azalduko ditu. Horien artean Abodiko mendilerroa aurkitzen da. Hemengo pagoizei basoek mendi garaieko bazkalekuei uzten diete lekua. Eta ikusten duzuen bezala, aldaketa hau 1400–1500 metro inguruan gertatzen da.
aldaketa honek eragin zuzena izango du hemen bizi diren animali eta landareengan, eta horrela haien aniztasuna areagotuko da. Hegaztien dibertsitatea nabaria da, eta besteen artean lehentasuneko interesa duten okil gibelnabarrak eta epergrisak daude. Guztien biziraupena bultzatzeko, naturgune hau hegaztien babesgune berezia ere bada. Gaurko saioan, Eaurta edo Jaurrieta eta baita Abaurregaina herriak ezagutuko ditugu. Eaurta edo Jaurrietako herriak 200 biztanle gutxi gorabehera ditu, eta hemen ikusten dugun herri hau, hemengo teilatuak eta baita elurteak eta jasatzeko teilatuak, garai batean baita denak teilatu guztiak eta erekin guztiak egurrezkoak ziren gehien bat, eta ja 19. mendean sute batek ia kiskali zuen herri osoa. Bai Gaiarre eta bai Sarasatek eta kontzertuak eman zituzten herria berritzeko. Eta ja geroztik ja, hemen ditugun teilatuak gehienak bat teila gorria erabiltzen dute, eta baita ere garai batean, batez ere 60. hamarkadan eta uralita.
Iriberri herria gibelian utzi ondoren, idokarteko gainean aurkitzen gara. Bertan, Abodiko zerra segituko dugu, gainez gain, muskildaraino iritsi arte. Ikusten duzuenez, paraje honetan, lainoa sartu ezkero, nahiko arriskutsu izan daiteke orientazioa galtzeko. Beraz, komenigarria da beti GPS eramatea edo gaur egun ere mugikorretan horrelako aplikazio batzuk jeisten aldira doainik direnak asko eta asko, eta bat erakutsiko batzuet, Wikiloc izenekoa. Wikiloc interneten aurkitzen aldugun gune bat da, non jendiak egiten dituen ibilbideak GPS-ean grabatu eta ibilbide horiek portal horretara igotzen dituen. Aukera ematen du, registratu ondoren, guk ibilbide horiek gure GPS-ean edo mugikorrean izatea eta horrela egin behar den bakarra marra segitzea da. Laino egunetan adibidez oso gomendagarria edo erabilgarria izan daitekena ez galtzeko. Gaurko kasuan, Wikilocen aurkitu beharko genukeen ibilaldia Iriberri, Otsagi, Gerre, Ameka izango litzateke. Kasu horretan, ibilaldia agertzean, deskargartu eta gure mugikorra edo GPS-ean jaitsiko genuke. Kontutan hartu beharrekoa, mugikorrak bateria erabiltzen dutela eta bateria bukatzen aldela. GPS-ean kasuan pilekin dabiltza eta pilak eramaten alditugu motxilan berriak gero berriztatzeko eta horrela arazorik ez izateko. Baina dudarik gabe, mapa eta brujula beti eramango ditugu gainean. Otsagiko Natur Interpretazio Zentrora etorri gara, hemen irati-joanari buruzko erakusketa eta informazioa jasoko dugu eta horretarako Patrizia Alberdirekin elkartu gara, berak kontatuko dizkigu hurrengo minututxuetan ze nolako ekintzak eta bar egite dituzten hemen. Kaixo, Patrizia? Kaixo, ongitorriak. Eskerrik asko. Hemen dugu kokapen maketa bat, zer azaltzen digu maketa honek? Bueno, berez hemen agertzen dira, Nafar Pirinioetan ditugun 3 bailarak, agertzen da Erronkariko bailara, agertzen da Zaraitzu, Aezkoa, eta gero pixkat agertzen da Orreaga, bukatzen den. Pixkat zarrera moduan daukagun puntu bada, jendeak ere ikusten du nun gauden, nun dagoen bera, pertsonalki, eta nola heldu daiteken adibidez Iratiko oihanera. Bale, orduan sarbideetako bat Otsagitik izango litzateke. Bai, noski. Bueno, guk ditugu berez, Otsagabitik 24 kilometroko errepideak banatzen gai du Iratiraino. Iratiko etxeetaraino. Gero, Aezkoatik ere zar daiteke, eta gero baita ere, Garazi eta Siberuan dauden beste 2 bailara txikitik ere sartzen dira. Berez, Iratiko oihanak 4 bailara ditu. 2 iparralden eta beste 2 Nafarroan. Bai, oihanak ez duelako mugen inguruan hori da. Europan dugun pagadi izeidirik handienetarikoa da, eta berez, isa onenetarikoa kontserbatua. Hori da gure garrantzia. Berez, Natur Interpretazio Zentro honetan erakutsi nahi duguna da,
dugun balioa. Guk nafar guztiok dugun alako naturgune berezia erakutsi nahi dugu. Karo, orduan hori hortaz erakarriak batzute asko etorriko direla. Bai, berez turismo aldetik pila bat. Eta naturgune moduan guk altzatu guk egiten duguna, zentro interpretazio moduan guk egiten duguna da hezkuntza programa bat. Hezkuntza programa hori izaten da urtaroro egiten dugu. Neguan adibidez, nik uste Nafar eskola gehienak behintzat parte hartzen dute eski kanpaina programan. Eta hor ere egiten duguna dago arratsaldetan, bi sesio ditugu, eta astearte eta asteazkenetan txikiak etortzen dira guregana, aurrak etortzen dira guregana, eta egiten duguna da azaldu, iraten dituen balioak eta pixkat kokapenak ere. Non gauden, zenbat erreka ditugu, nola jaiotzen den basoa, pixkat eurei azaldu zer den, eta ez dakit jakin dezaten alako naturgune berezia izan da, non dagoen eta posible dela bizitatzea eta disfrutatzea. Gero, udaberrian ere egiten duguna da askotan, pixkat guretako ere, herrikoendako, ez bakarrik herriko, baiara guztiendako egiten ditugu antolakuntzak, askotan ere, hemengoek, ez dakigu dena ezagutzen dugun. Orduan, guk ere, gero eta hobeto ezagutu gure gunea, gero eta hobeto azalduko diegu, bai kanpokoei, eta baita ere, gero eta hobeto zainduko dugu. Eta gure garrantzia da hori, pixka sensibilizazio, familiarizazio bisitak egiten ditugu. Ibilizan gara erronkarin, iratin, gehien bat irati eta zaraitzu ibarrean, ez bakarrik irati, ez azkenean guk baiara guztian. Eta baita ere, aurten adibidez, ibirik gara Hartze ibarran, eta egin dugu ere erromatar kaltzada, ezagutu izan dugu, hemendik antolatuta, baina, azkenean, hiru baiara gara, baina denak lagun. Gero, udaran, jende gehien etortzen den puntuan, egiten ditugu bai irati eta Benasako arroiak bizitatzen ditugu. Ostiralero eta asteartero. Eta udazkenean, udazkena da irati bazoak kolore gehien hartzen duen garaia, hor egiten ditugu pixkat larun batetan, bizita batzuk, irati abodiko mendatetik paisaia ezberdinak ezagutzeko, kolore ezberdinak ikusteko eta pixkat... Orduan, esan duzun bezala, kanpora ateratzen zarete bisitak egitera, baina suposatzen dut ere, hemen barruko erakusketak ikusteko aukera izango dela. Hori beti dago, doainik da. Hori garrantzitsua da, norbait etortzen bada bisitan, jakin dezala, instalazioak doainik direla, ez da zarrerarik ordaindu behar. Maketa zarrera dago, baina gero goiko pisuan aurrentzako orientatutako lan maketa bereziak urtaro ezberdinak azaltzen direla, basoa nola aldatzen den, eta gero goian oso polita dugu bideo eder bat egin digute, eta 17 minututan azaltzen da iratiren balioak. Eta batzut goiko zatian ere animalien inguruan ere arituko dela. Berez agertzen dira. Berez asko bizi direlako hemen. Azkenean, pizkate anfibioak, ze anfibio ditugun, mamifero, ugaztunak, eta azaltzen dizkigute pizkate animali garrantzitsuenak, baina baita ere txikitsuak, askotan oso baliotsuak direla eta ez direla ikusten. Egia da. Halako igel berezi bat dugu gure ingo zonaldekoa, halako gauzak ere aipatzen dira, bai. Oso ongi. Eta orduan esan duzu, jendea garai desberdinetan datorrena, ugarien edo jario gehiena noiz jasatzen duzue? Bueno, nik uste jario gehien udara eta udazkenen artean banatuta egongo zen. Berez iratik, eta azkenean Nafar, irati izaten dugu, baina azkenean nik uste Nafar baiara guztiek, bai hazian bortziriatik eta erronkarinaino denok hartzen ditugula, gure kolorea, gure basoek kolorez aldatzen dutenean, beste tokietan bizi, alako basorik ez dutenek ez dakite zer den. Eta orduan horrek hartzen ditugu bisitari asko. Baina berez, denok oporrak udaran ditugu. Orduan, udaran ere azkenen jende asko etortzen da bizitan. Baina gehien galdetzen digutena, izaten da pixkat zoramena, hemendik aurrera uda bukatu. Eta iraian, galderarik, baina noiz aldatzen da horri, baina ostoek noizko hartzen dute bere koloririk nabarmentzuena, hori izaten da gure galdera gehien galdetzen digutena. Eta supatzut ibilbideak egin daitezkela, aipatu duzu abodira igotzen zaretela goitik ikusteko basoa, baina barrutik ere bai. Eta lasai ez da behar, gurekin aukera badokazue, esaten dut berriz ere aipatzen dut, gure bizitak ere familiendako eta oso politak izaten direla. Gehienak askotan etortzen dira, bai, nagusiak, Nafar jendea izaten dugu, periodikoan irakurri dutelako ero zerbait, eta etortzen dira, inskribatu behar da, minimo bat izaten dugu talde txikiako, eta 10 pertsonero eramaten ditugu, azkenian gira bakarra dugu, baina nahi dut esan ere ez dutela kosterik, jendea animatu dezala, ero deitu, ero galdetu ze gaukera dauden, eta
politak direla, hori alde batetik. Eta bestetik ere, libre bakoitzak adibidez, iratziko etxeetara sartzen bagara, oso polita egin dute Errekaidorrako ibilbide bat, direla 9,8 kilometro, eta iparraldekoekin lan berezi bat egin dute, eta kontatzen digute zelako lanak egin ziren Iratin. Gero igual Goian ez dakit agertuko, aukera izango zuen igoko gara. Baina Goian adibidez agertzen da nola atera zuten egurra kable bidez. Nola egin zen ikatza, nola atera zen ere beira, egiten zen kristala. Oso kurioso da, Arraunak, albaola, gure alako galeo izarrak ere, Iratiko izeien mastilak izeienak ziren. Zergaitik oso egur gogorra da, eta dolosten da, baina ez zen apurtzen. Orduan erabiltzen zituzten Aintzinako galeoien dako. Eta arraunak ere, Pasaiako jendea etortzen zen arraun bila, tartzen zituzten alako pagoak, eta ifinak, eta batzuk arraun txiki, eta ikusi daiteke benetan nola transformatzen den zuaitz batetik arraunera. Eta familia niteko, familia txikiekin, eta oso polita da. Generazio ezberdineko pertsonak egitea, amona, familia guztia oso polita da. Hiru ordu terdikoa eta egin daiteke libre. Oso ongi. Azkenean ere ematen dituelako naturak emate dizkigun baliabideak, orain agian ez dauzkagu horren argi, baina azkenean oihangintza oso garrantzitsua izan da. Bai, eta Iratin kontserbazioa guk azaldu, zentroa ere egin duten bideoak. Gaur egun, markatu nahi dugu pixkat, guk ditugun balioak. Halako natur balioak, halako bereziak baldin badira, gure aitona monek, gure arbasoek egindako lan honagaitik dela. Hemen plangintza hon bat egon zen, basoa ondo beti izan da. Ez da babestuta egon holan edot ezan. Eizatu eginda, energia atera da. Iratin enpresa handi bat egon zen. Nahi dut esan, basoa beti emon du aberaztasun herrian dako, baina horregaitik oso ondo zaindu dute. Hori garrantzitsua da. Guk daukagun balio bereziak, hori da gure arbasoek ondo lan egindakoa. Eta guk mantendu beharko genituzken. Eta guk jarraitu beharko gendu mantentzen. Hori da gure lana, eta horretarako egiten dugu programa hauek jendeak pentsate zaindu dezan. Oso ongi. Mila esker zure denboragatik, oso interesgarria kontatu egozun guztia. Zergaitik, etortzen zareten, eta libre, familiarekin agertu, eta listo. Eta ikusi, oso ongi. Mila esker. Ez horregatik, zuei. Hemen dugu, Sonia Sarte, hemen sortu ez da, hemen Jaurrietan. Gauz bat, nik ikusi dut karteletan eta baita ikusi ditut hainbalekuetan Jaurrieta eta Eaurta. Baina berez Jaurrietare euskaraz da. Bai, txikitan esaten ziguten Eaurta edo Jaurrieta, Jaurrieta zela erderaz eta Eaurta zela euskeraz, baina gero dokumentatu gara pixko bat eta ikusi dugu Eaurta berez euskeraz dela. Eta orain jendeak beti Eaurtara biltzen dugu bai. Eta orduan, hemen zuk sortu zinen, eta hemen ikasi eta guzti, berez gainera euskaraz ikasi zinuten hemen. Bai, gure adinekoa gainera, hemen bailaran hasi ginen euskaraz hitz egiten Jaurrietan. Nik 3 urte nituenean jarri zen hemen eredua, eta hurrengo urtean hasi zen Otxagen. Eta Otxagabiako beste guztiek, gu baino urte bat beranduago hasi ziren, bai. Eta gaur egun, eredua da nabariena hemen, ez daude beste hizkuntza batetan matrikulazioak. Hemengo haur guztiek euskara dakite. Eta hemen gainera, garai batean euskara erabat galdu zen. Bai. Bazegoen hemen emakume bat gainera nire ize bazena, euskaraz hitz egiten zuen eta Saraitzuera gainera oso polita, baina duela 10-12 urte hiltzan. Eta bai egin zutela Aitor Arranerekin liburu bat, eta Saraitzuerako ikasturte batzuk ere bai eman ditugu. Baina izaten dira ikastaro oso motzak, eta ikasten duzu bai, baina horrela hitz egiteko zaila. Desberdina da, desberdina da bai. Badakit aezkoan ibiltzen direla ere bai horrekin. Bai. Eta, Jaurretak gutxi gora bera baditu 200 bat biztanle. Gutxiago, orain 200 baino gutxiago. Bizitzen hemen egongo gea 110 gutxi gora bera, bai. Baina, hala ere, inguruko herrikin konparatuz, nahiko herrik oskorra da. Bai, Otxagabia eta Eskarotze orain daude handienak, igual Eskarotze izango ditu orain Otxagabia baino biztanle gehiago.
Gazteria gehiago ere bai badago Eskarotzen Otxagabian baino, eta gero Jaurreta da 3. bai. Beste guztiak dira nahiko txikiak. Orain arte, Pirinioan zehar, egon gara batez ere adineko jendearekin, eta nortzuk eta azaltzen dute, ze gogorra zen bizitza hemen Pirinioetan, ze nolako negu gogorrak ziren, zuk jazakazolako adinerik. Orduan, zure ustez, nolakoa da hemengo bizimodua eta egunerokoa bizitza? Pues kalitatezko bizitza da. Hemengo bizimodua kalitatea handikoa da. Jende gutxi gaude gazte hemen bizitzen lana eta etxe bizitzaren arazoekin. Etxe bizitza oso gutxi daude alokatzeko, erosteko ere bai gutxi, eta gero hemen dauden lanak ez dira oso kualifikatuak. Orduan askotan, jendea juten da Iruñera edo Iruñako herri ondoetara bizitzera. Baina hemen bizi garenak, bizi gara ondo. Osea, neguetan egiten dugun elurra, ez da ere pasada bat. Osea, gainera hemen kotxeak eta dana ditugu ja prest. Orduan, alde horretatik ez ditugu zailtasuna handirik izaten. Eta faltan botatzen duguna, gazteok, por lo menos, bada jende gazte gehiago. Ume gehiago egotea hemen. Ze gaur egun, Jaurretan ja ez dago eskola, dago Otxagin, eta ditugu Jaurretan 12 haur 3 urtetatik 16 urtetara, eta beste 2 haur aurreskolan. Eta orain etorriko da ja urrian 3. Baina jende gazte gutxi gaude. Alde horretatik pixka limitatuak, baina bizi kalitatea oso ona da. Eta eskola rural batean ikastea privilegio bada. Nik ikasi nuen hemen Jaurretan, eta niretzat izan zen hori privilegio handia. Eta gure alabentzako ere horrelako zerbait nahi genuen, hortarako etorri gara honera bizitzera. Baita zu gaina berez, psikologoa zara, ezta? Bai lan egiten duzu, Proiektu Hombre, baita ere Nafarroko Unibertsitatean. Baina, karo, olako lanak eta ez dira herri hauetan ez dira ateratzen. Ez dira ateratzen. Hemen lan egiteko aukera baduzu ostalaritzan, oso bailara turistikoa da. Irati gertu dugunez ere bai jende pila bat etortzen da. 3. adinekoekin ere bai lan egiteko aukera badago, eta gainera orain sortu berri dago enpresa txiki bat ere bai, kooperatiba bat, eutsi duena izena eta 3. adineko pertsonekin gauza desberdinak egiten ari dituenak egiten, baina horretaz aparte lan egitea hemen zaila da zure kabuz ez baldin baduzu egiten. Hau da, zuk sortu dira orain ere bai beste enpresa batzuk, Garagardo artisau egiten duen Aixorta hori da Burgin dago, jendeari da pixka bat ere bai, hemen geratu nahi baldin baduzu bizitzen, pentsatu behar duzu ere bai, zertan nahi duzun lan egin. Ze nekazaritza gutxi dago, eta patataren aia dago... Bai ez, garai batean hemen nekazaritza, batez ere patata, arroz famatua da, berteko patata. Urte pila eta oso onak egon ziren patatarekin, baina orain ez dakit pare bat edo 3 pertsona egongo dira patatekin, eta ezin dute patatarekin bizi urte osoan. Lehen bai, ateratzen zenarekin bizi kalitatea edo bizitzeko aukera zuten, baina gaur egun ja oso zaila da. Eta bezaintza ere, garai batean hemen ardiak baziren, berez gainera badaukazue ez, oraindik ere eskubidea bardetan eta hor ardiak eta edukitzeko, oraindik ere badaukazue eskubide hori, baina ja galdu da, ezta? Hemen badago gazte bat ere bai, bi gazte anaiak direnak nekazaritzarekin jarraitzen dutenak, eta badaude beste 3 edo 4 helduagoa direnak 71 urtekoak nekazaritzarekin jarraitzen dutenak. Baina ez dugu ez dara ikusten erreleboa errez. Ze horizki ez dago jende gaztea. Eta jende gazte asko nahi du Iruñeko fabriketan edo beste lan batzuetan aritu, eta hemen hori ezinezkoa da. Hemen bizi nahi baldin baduzu izan behar duzu, klaro. Zintzuk diren aukerak, zure beste modu bada ere baizuk zure zerbait montatzia, edo bestela, nik egiten dudan moduan ere bai. Egiten dut lana Iruñan, ze Proiektu Hombreko sedea Iruñan dago eta Unibertsitate Publikoa ere, baina gero egiten dut junda etorri egunero, onera. Eta aukera ematen diot nire familia bat izaten hemen herrian eta hemen bizitzen. Bai ez, azkenean
bai gaur egun naiz erosoago da hemen bizitzea, baina gero baita ere dago lanaren arazoa baita. Eta turismoa, irtenbide bezala, hemen zer moduz, hemen txen? Ongi. Irati hor dagoela nabaritzen da pila bat. Egongo dira orain Jaurritan egun bat logela gutxi gora bera turisten dako daude 3 ostatu eta gero daude etxe rural handi pila eta txikiak ere bai daude. Eta bai, irtenbide bada. Eta horrekin jende pila dago lanean. Bai ez, orduan landetxeak, hotelak naski baita ere, badaude, eta orduan jatetxak eta gastronomia aldetik, eta gero baita kultura aldetik. Famatuak dira hemen adibidez, bai herriko bestetan dantzatzen da olako dantza famatu bat ez da, xuri beltza. Bai. Urte askotan dantzatu dut nik orain ja ez, baina bai, hemengo dantza da eta oso harro dantzatzen dugu gainera, bai. Eta orain pasaberria, festak izan ditugu. Dantzatu eta abestu. Bai, dena batera. Eta bai, orain normalean 15-20 urteko neskek dantzatzen dute. Berez trajeak udaletxekoak dira, eta dantzatzen dugun bakoitzean hartzen dugu, jartzen ditugu eta berriz ere bueltatu. Ze urte pila bat dituzte jantzi horiek eta zaintzen dira pila bat. Eta gero ateraldiak ere bai egiten ditugu. Herriko, bailarako egunean egiten dugu, urruskide egunean egiten dugu dantzatu, Isaban ere bai egiten dituzten beste ekintza batzuetan ere bai parte hartu dugu, eta Gaiarren ere bai duela pare bat urte ibili ginen ere bai Julian Gaiarreri egindako omenaldia zela eta Julian Gaiarre jarri zuen Jaurretarako dirua Jaurreta 1880an egin zenean joan junginen ere bai horrela dantzatzera mugitzen gara, bai. Eta gustora egiten dugu gainera. Aprobetxatuko dugu, gaztea zaren ez eta erabaki duzunez hemen bizitzea. Nola ikusten duzu herri honen etorkizuna? Ni oso optimista naiz. Zenik espero dut jendea onera etortzea eta hemen dugun bizitza eta bizikalitatea mantendu ahal izatea. Baina egia da lana eta etxai bizitza hori egiten duela frenatu pila bat. Eta gero ere bai, internet edo horrelako gauzekin ditugu arazoak. Ze, adibidez, internet hemen Jaurrietan oso gaizki ailegatzen da, ezin dugu, hemen bizigaren guztiok ezin dugu internet izan etxean, eta horrek ere bai, gaur egungo garaietan limitatzen du pila bat, azuk zure negozioa edo dena delakoa jarri nahi baldin baduzu martxan. Bailara osoaga kontutan izan da, egonda goraka da. Ze orain aurre eskolan baditugu 9-10 haur. Bailara osokoak dira, baina, aspaldin ez genituen egin beste aurrak izaten. Eta eskarotzen adibidez badaude aur pila bat. Eta horretan gabiltza. Jendea ere bai animatzen onera etortzen, baina jakiten hori baditugula hor arazo guzti hauek, guztion artean soluzionatzen ditugun, eta hemen bizitzeko aukera jarraitzen izaten dugun. Ze oso ongi bizitzen da hemen. Hoxe, gonbidatzen ditugu, orduan denei, honet etortzera eta Jaurrita ezagutzera. Mila esker, Sonia. Zuei. Ongi etorriak. Mila esker. Ongi etorriak. Berrendiko mendilerroa eta basoa gibelian utzita, bagoaz Taplako lepo alderuntz.
Taplako lepoa hementxe bertan dugu eta Abodiko mendizerra ere ikusten alda. Gibeleko aldean Bertze mendi haunitz ikus daitezke. Auñamendi, Añelarra, Hiruerrege Maia, Petretxema, Sobarkal, Atxerito, Txinebral, Gabatxoen Gorreta, Antzotielo, hainbat eta hainbat mendi. Ikuspegi zoragarriak. Taplako lepora iritsi gara. Bertan ditugun eguraldia eta ikuspegiak ikusita, ibilaldiari hemen ematea amaiera erabakitzen dugu. Bertan lo egin eta bihar Abodiko mendizerran barna Muskilda eta Otsagira iritsiko gara. Hemen kokatuko dira babesguneko mendirik altuenak, eta Kantauri itsasotik hasita Pirinioetan topatzen dugun lehenengo 2000 metroko mendiak ere bai. Hemengo hau 2019 metrorekin hori mendia dugu. Basoak kota bajuagoetan utzita, Abodiko puntu honek leku bikaina eskaintzen digu Pirinioak ikusteko. Nire atzean dauden mendi hauen izenak asmatzen geldituko gara. Hurrengora arte.
Abaurre gainean gaude. Abaurre gaina 1039 metrotan dago, eta berez Abaurre gaina da Euskal Herriko herri altuena. Abaurrea gainetik ikus dezakegu Abaurreapea herria, berez Erdi Aroan, Erdi Aro asmentan, Abaurrea herri bakarra zen. Abaurrea gaina Abaurreako bordak ziren, baina pixkanaka borda hauek herri batean bihurtu ziren. Eta hementxe bi Abaurrean artean akitzen dugu gaurko saioa. Beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.